ondan hori, hemen batu gara geuretzako berri oso politz bat emoteko. Bermeoko udaletxe historikoak ateak zabalduko dauz 11 urteren ostean. Dakizuien moduen, 2013an Aldezarren gertutako zute oso larrize pasazan, eta hor behartuta Goiko plazako geuretzako eta herritarrentzako izan dan erakundeko ikur nagusiena, behartuta egon ginen hori zarratzeko eta izan da hau udal historikoa. Zutien eragine Bermion eta herritarrentzako izan da oso kalte emozionala eta oraindino batzuk Aldezarrien dakozen etziek eta euren negozizuek ondino abante ez da oso orduen. Geuretzako hainbeste urte pasata, hemen egotiek geuretzako harrotasunez, hemen esaten dugu oso pozik gauzela eta hau aukeri eta zuek ikusteko zelan geratu zen udal historikoa. Guk igiritzen dugu, hau udala, udal barrize, baie, hau momentu hau da, askoren eta urte askotako ahalegine eta lanari esker. Lehenengoko momentotatik, honek 11 urtietan, geure atzien egon dizen danak eta udal gobernu danak, imintzauie beran partie hau lortuteko. Orduen eurei bebai, eskerrik asko, euren lana izan dalako. Geuretzako oso garrantzitsue da eta ikur moduen esan dotelakon hau igiritzie, ez bakarrik Aldezarrera bueltatuten garizela eta geuretzako hau da bihotza, Aldezarreko bihotza, geuretzako hau eta udala eta udaletzie da herritarren etzie. Orduen, gonbidatuten dut herritar guztizeri euren etzera etortie, datorren aztien abenduak 5 egongo da jardunaldi bat puertas abiertas ate irekiek jentiek alizateko ikusten. Goizien egongo diez ordo pare bat langileentzako, ze ona gero azalduko dauielez Zabi eta endika dana ez gatosona, oso handize garailakon. Eta arratzaldeko 6-etatik 8-etara egongo da igiritze herritar guztizentzako. Orduen, hemen geure gonbidapena, etorri geuretzako oso garrantzitsue dela eta postasun momento bat zeuekaz gudule konpartidu. Hau zuna itxin bai egon dinen ez dago, Bueno, nire partetik esatie, 11 urte gitxi gora bera, hau eraikin erabili barik, udalak berane formia hartun dau beste eraikin batxutan, eta honek ekarkozku beste restrukturazio bat eta dakozku ekarten. Hemen udal gobernutik, alegintxu garana egiten da, gaur egun indakune funtzionamentora amoldatie. Hemen gauzen irurok, Endika, Nadia eta ni, gari ez, momentu honetan udalak dakozen 3 ardatxan koordinadoriek. Momentu honetan, enaiz hartungo detaietan, ze hau Endikak hobeto kontrolatzen dau, dauz 3 ardatx, lurraldeko ardatxa, erakundeko ardatxa eta herritarraken ardatxa, gugari koordinatzaileek eta ganetik esateko orain pasako gari ez, 3 eraikinetan egotera, eta koordinatzaile bakotxa egongo da, eraikin bakotxien, jenti hartxien eta beran departamentuekaz. Egun ondan hori, Zabik eta Nadiak esan dain moduen, postasun handize da, 11 urte eta gero udaletxe historiko hau barriro igiritzie, eta Zabik esan dain moduen restrukturazio baten beharri izana egonda, eta pentsa dugu, biharrin egon garan azikeratik, hau diseineteko, pentsa du, udalan funtzionamentora erutie. Esan dagoen moduen, lurralde, erakunde, herritar, horrek izenati ez, baie, 3 eraikin horrek, 3 gune horrek, eraikin nagusi zenatan barandutie da ideie, eta holan jorratuko da.
Udaletxe historikue izango da erakunde gunie, izartilez, zer da erakunde guni, apurubet, barrora begire eitzen dan bihar guztize, langileria, idazkaritza, ekonomia eta barrak hartungo dauzen eraikine. Horretaz aparte, bai esan, barrora begireko biharra badan bebai, udaletxe historikueri berak merezi dauen simbologize emoten segidukule, eta, ekintzek, ekitaldizek eta ostabe, nukleo moduen hartutie udaletxie, lehen eitzen zan moduen, ez da? Horretan jarraitukule. Biharrerako, batez be, erakunde barrora begireko biharrak egingo dizela. Hor, Nadia da buru, eta berak agende girekize dako nien martitzenatan, berton hartungo dauz herritarrak. Beste gunie izango da lurralde gunie, intxaustik aleien dakune eraikine, izango da lurralde gunien eraikine, hor buru sabi da, agendie sabik jorratuko dau bertan, eta hor, egongo diz apurtxu bet, arkitektonikoki eta bestelako obrak eta urbanismo eta bar hartungo dauzen eraikin. Egongo diz urbanismo, zerbitzuek, egongo da ingurumen eta arkitektie bertan egongo da. Esan duten moduen, sabik bertan okingo daue beran kanpamento base eta agendaketa bertan jorratuko dauz. Eta azkenik, kulturetxi esango da herritarraken gunie, kulturetxien agendien neuke hartungo dut bertan, herritarrak bertan hartungo dut eguenatan, sabik eguaztenatan, astun jaztezaten, nik eguenatan bertan, eta bertan baukinguz momentuz egongo da, 3. pisora pasako diez, bertako guneko lanak, kultura, euskera, gazteria eta berdintasune, bertan egongo da, eta hori izango da lehelako pausu emongo dana. Hemen apurtxo egizau inzididukot, ze badau beste proiektu bat aurrera esplikakune, labur bilduz, zeu ezakitzeko, orain momentuen, ariltzakalien emoten dan oinarrizko gizarte zerbitzuek, etorkizunien, pasako diez kulturetzeko 2. pisora, eta bebai eurekaz dakoien bestelako zerbitzuek, zite, Clara Campamor eta esnatu be, egongo diez kulturetzeko 2. pisuen. Gero beste zerbitzu denak, turismo, beraz, kiroldegize eta barrak, horrek euren lekutan batungo diez, apurret, klaru okitzeko, 3 gune, 3 batzorde, eta haulan esango da gai guztize. Eskerrik asko. Espero dute ondo azaldutie, labur bilduz, hau izango da bihotza, beso biak egongo diez geure albuen. Eraikin biak bai kulturetze eta intzausti kaleko eraikine. Honek behartuten gaitzuz, hartutie erabaki batzuk, eta hortik bedator, urtarregetik batetik aurrera, intzausti dauen dirubilketa lehiatila itzitzea. Ametik aurrera, diruz eitzen zandan hori dirubilketa pasako dela berazera txartelagaz, edo diruz banketzietan. Eta hau esan da, esan duten moduen, ongi etorriak zarie, abenduak 5, arratzaldetan gehuaz hemen, tur pribatu bat eitzeko, eta zeuekaz hau momentu konpartiteko. Eskerrik asko dan hori.